Ba omen da Kantauri itsaso inguruko lurraldeetan giza espeziaren azpitalde bat ezaugarri ezberdinduak dituena. Hauek euskaldunak dira. Euskaldunak baina ez dira ezagunak euren edertasun zoragarriagatik edo euren abilezia fisiko paregabeagatik. Euskaldunak euren harremantzeko moduagatik dira bereziak. Ardiak artaldeetan batzen diren bezala, euskaldunak ere badu bere talde berezia. Kuadrilla. Euskaldunak kuadrillarekin burutzen du bere jarduera soziala. Eta honen baitan ematen ditu, bizirauteko horren garrantzitsuak dituen erritual ezberdinak. Kuadrilla bakoitzaren barnean, erritual modu ezberdinak topatu ditzazkegu. Baina ikusiko dugu ere, kuadrillatik kuadrillara erritual hauetako asko errepikatzen direla. Besteak beste, muspartidak, bajada arraroak jantzi bereziekin, eta nola ez, herriko plazetan lololoka hastea. Guazen ba, fenomeno honi hurbilagotik behatzera. Etorri gurekin. Bueno, heldu gara, kabala saiora. Gaur hitz egingo dugu, gai super mamitsua, tabu, ez dakit, sakretismo. Gaur kuadrillismo, kuadrilla, lagunak, horren inguruan hitz egingo dugu. Beraz hortako, bi lagun ekarri ditugu. Ongetorri! Hemen dauzkagu Paula eta Andrea Latrin nire ezaguna. Bai. Ondo? Lainotuta. Ni ondo. Urduri baina ondo, bai. Kontraste pizkat orduan. Claro. Aurkeztu zuen buru, nortzuk zarete? Venga, hasi. Ni, plentziakoa naiz, Paula deitzen naiz, eta liatu naude gaur hemen egoteko. Orduan, etorrezea presiopean. Bai, guztiz. Talde presiorik ez, baina hemen. Ni Andrea naiz, Bergarakoa naiz, 23 urte dauzkat, eta pozik bizi naiz normalian, gaur ez, baina arazio importante batzuk diela medio. Lasai. Baukidot, 2 orduko baiketa bat, autobus baten. Pesak baitu zaitu. Bai, baitu naute, baina hemen klakeko lagunek salbau inabe, eta hemen nago. Iritsi zara, azkenean, hemen gaude, denok, claro. Eta listo. Ez que hori zan helburua. Eta, zeu zer daukazu eskutartean, ez da? Zu hasiko za? Bai, ni hasiko naiz. Bani, eurolata bat ekarri dut. Azaldu zer da, no ze polita. Hau, kuadriekin guk tabernak ez ditugu izten, baina plazak izten ditugu, ze gazte prekaritatea hori. Gara gordatuk ekarri dut, Pikatxuekin. Ze Pikachu da bideo bakarra. Bada. Nik ekarri dut, nire kuadriako jaixetako blusia. Gorrotatzen dabe, baina nik maite dut. Eta dauzka hemen 2 partxe, Bergarako jaikon partxakuak, talde omendu bat izendatzen debelako urtero, eta hau da aurtengua danka izan dela. Eta hau, 2008koa, prepandemia, txapa irratia. Oso polita, ze koloretakoa da? Evidentemente, la rosa. La rosa da bide bakarra. Hombre, es que... Ze galdera da hori, Claro. Mendazkago orduan, bi modu, dakagu... Gauzat ere oso Euskal Herrikoa da kuadrilla, ez da? Niko dara Euskal Herriaren ezaugarrietako bat, zer da? Zuek kuadrilla duzue? Nik bai, ez dakit esan kuadrilla bakarra edo daukatela. Daukat txikitako kuadrilla oingo berdina dela, baina moldaketa batzu dauzka. Oingoa da gero Riders eta gero dago bebai, Bergarako gaztesarien mugimendua bebai nik ja kuadrillatzat hartzen dut. Nik, daukat ofiziala, gaztetatik daukadana, txikitatik, eta gero beste 2 ditut, akoplatzen joan da izena. 3 kuadrilla orduan? Bai, lotxa gutxi daukat da orduan akoplatu zion. Nola kudeatzen dezu 3 kuadrilla aukitzen? Ez dut kudeatzen bate. Vale. Hori, nire kudeak eta ez kudeatzen. Free flow, ez hola? Hori, Bai, eta nola sortu zan zuen kuadrillak edo? Hombre, nik uste dut Paulak esan daben bezala, bat dago txikitatik sortzen den kuadrilla hori, azkenian ikastolan, eskolan edo txikitan zure inguruan bizi diren aurrekin juntatzen azte zanean, eta adibidez, ni Bergarakoan eta Bergara herri txikixa da, eta orduan kuadrilla hori normalian mantendu itzen da, normalian. Bale, normalean, baina ez beti. Ez beti, baina gure kasuan bai. Bai, ez, nik uste
jaiotzen zara 89an, eta batean jozoaz klase batera, eta aurrengo 20 urtetan hori izango da, zure kuadria, nesken kuadria. Claro. Sortuko dira bi kuadria, ez? Nesken kuadria eta gizonen Hori kuadria. da, generoa argi gehatzea. Hombre, eske bestela ez da zure kuadrilla, da zeinekin ibiliza, bueno, mutilekin egonga. Ez da lagunekin, da mutilekin egonga. Ze hori beti dago presente gure Beste bizitzan. espezie bat da, ez egon deza mutilekin, mutilin gauzakiten. Wow. Kontuz, abertzateuten. Bai, gu egon zen mutilekin ibiltzen ginena, eta, klaro, heltzen da momentu bat esaten zula, ostia, hau ez da niretzako, ez? Gizonekin naiz gehiago harremandu nahi, eta genero gutxiago. Eta hori, usten duzu kuadria eta jasete nesken kuadria. Bai, normala, nik uste hartzaten momentuatan ez ezula mutilekin egon nahi, osea, sanaet... Arasotxoak. Honi adibidez ere kuadrilla sortu ginen ja oso berandu, unibertsitate eta gero, osea, gaur egun gara bost, baina duela oso gutxe gara bost, eta gu junga beti aldatzen. Apat ies egiten dugu kuadrillismo hegemoniko hortatikan, baina egia da Euskal Herrian dala oso heavy kuadrillan kontzeptuan, beste inon ikusi hain olako jarrera hermetikoa, zagatik elkartzen gara, ez? Bai. Ez hori da dagoen. Hemen pila bat arrotzen gara, ez? Kuadrillismoari buruz hitz egiten, eta ez dakit, ez nahiz asko ibili Espainiatik, baina uste dut, hor da euskatela beste kontzeptu batekin, baina kezi la peña, ez dakit zer, eta azkenen kuadria zer da, laguntalde bat, ez? Eta leku guztietan daukagu laguntalde bat, hori netorren pentsatzen, baina eske, nire ustez kuadrillismoa doia lagun kontzeptu horretaz aratago, ja da en plan, sortzen dozun ideal bat edo utopia bat. Eta adibidez, esan dozuna, jendeak Espainian ziartaula dauzkala peña eta hori, baina nik bentsat, oin arte ezagutu ditutenak horrek izan dira, jai bat edo dagoenean, batzen diala bakarrik, gero egunerokotasunean jendia bizitzen, en plan, bere bizitzan. Nik uste benetan... Baina kuadriaz, da zure laguntaldea, ez jendea? Espainia supongo geratzen dela bere lagunekin, eta hori da zure laguntaldea. Baina eski superberandu irtetzen dira Espainia, orduan ez dakit. Ne ustez nola ez dauken poteua, pues tampoco ez da bebiar. Ja, eta gero ere bai nik uste, benetan dara, hermetikoa zaibez, juten zata, mi grupo de amigos dute gaztelera, ez da, eta laguntatan aldatu Frantzian gauza bera, baina hemen da kuadrilla da, eta dator norbait kuadrillatik kanpo, ai ama, dogma bat da, orduan kuadrillismoa. Instituzio bat da, dogma bat, ados zaudete. Hombre, bai, baina nik uste dute txarra ez dala kuadrilla, baizik eta kuadrillismoan kontzeptua. Bale, ados. Orduan, jendeak ez da hori pentsatzen, ja esate jatu kuadrillismo eta lotzen dau, enbelan kuadrilla txarra da. Ez, kuadrillak aldatu lagundu, eske zure bizitzean parte oso importante bada. Eta, zuk esan duzu moduan, Paula, ez dago kuadrilla bakarra, eta nire ustez jendeak kuadrillismoa lotzen dau zure txikitako kuadrillai bakarrik. Bestela, ja, pues, berdintzako. Da unibertsitateko laguntaldea. Hori da, ja ez da zure kuadrilla. Lagunak, baina ez ez zu kuadrilla bezala lotzen, baina azken finean kontzeptu antzekoa da. Berdina, da, azkenean beti zure erroak bezala. Baina ematen du, behentan dela, kuadrilla eguna, ez da kuadrilla eguna. Hori da. Ez da lagun eguna. Ez que ez, baina, da superflipantia, ze adibidez, justo goin pasau dia herriko jaixak eta kuadrilla eguna. Eta zuk ez badukazu kuadrillek ezin zeierten. Adibidez, oin nire, bergarako gazte sareko batzu pasau gakue selekta auki dabe. Eta pare batzuk edo ez da behin selekta, beste gauza batzuk ikasten da bizelako. Eta esaten zuen, ezke goin zeinekin irten biaga, zuen kuadrillakin akoplau biaga. Ez que ez, irten bizatu gure lagunekin, laguna galzatu gurekin irten, nahiz da kuadrilla eguna izan. Eta pentsatzen jat superflipantia, eta ez dugula hausna hartu horren inguruan. Bai, nire ados nago egia esan, hori ikusi eta askotan, agian, bat ez nik herri txikitan garatzen dela hau, herri txikitan, adibidez, jauzio zara kuadrilla batean, eta kuadrilla hortatik irtatea da suizidio soziala, ez? Ze ez balin badakazu hortikan kanpo beste lagunik eta zaude derrigortuta egotea kuadrilla horretan, baina ez dakazute zer eman komunean, bakarrik partekatutako esperientzia hori. Claro. Da, hortan posten naiz, ze ondo bizi izan naizela hiri batean, ze nik ez duke kuadrilla oso berandu da arte ere, baina betitan hori kuadrillan goaz, baina zatik hain hermetikoa, izan ongetorria eman nire jende berriari. Askotan ematen sentsazio hori, apur bat, itxia dela kontzeptua, ez dakit zertzen zuen zoi, niri behintzat, askotan eta atzerakade, ez kuadrillan goaz, eta, bale, orduan, ez dakit. Bai, eta ez dakit noren kuadriaekin noa, ez da zuen kuadria, kuadriak hori oso itxia doketia, ez?
zu asko denbora luz egon basa talde horrekin geratzen, zure kuadrilla esateko da, kontzeptu oso itzi bat, eta esan duzu kuadrillien egun, eta adibidez, herri baskari bat, ez da herri baskaria, ez zu ezoa zue, nire herriarekin, ezoa zure kuadrillarekin, eta kuadrillarik ez baukazu, nola joten, herri baskari bat, nahiz herrikoa baina ez daukat, joan barriz nire kuadrillarekin. Hori da, ja zare herriko pertsona bat, kanpo lagatzen edo ez sentitzen lehenengo unetik eroso. Eta, adibidez, gaietan, eskaintza kulturala dena, bueno, edo planteatzen den guztia da, zure kuadrillarekin egiteko, ez, kezi, bajada, mozorro eguna, kuadrillarekin zoaz, ez, eta bestela, badaukazu kuadrillarekin norekin mozorrotzen zara, zu bakarri, nola jo bakarri mozorrotuta ez. Hori da. Eta zungola egiten ez zure kuadrillarekin hori... Zure hiru kuadrillekin. Bueno, behintzat, daukat kuadrilla bat plentzan, beste algortan, bueno, eta beste bi algortan. Ez du gestionatzen, claro, gero kritikatuko naute. Jota zaren algortara, algortakoekin, plentzikin, eta egunero ez berdin, ez da? Bai, eta askotan fusionatzen ditut, eta ia berke sorge. Hibridoa. Hori da, baina da super ideia ona, eske gero, juten gantzan nian beste herri batera, igual ikusten duzu zure herrikoa da norbait, imagina, adibidez, Hernanira edo Arrasatera edo Ibarrera San Juanetan. Zu duzu zure kuadrillakoekin, baina geroan topatzen mozu zure herriko norbait, gurtutxe jatzu, igual berakin bueltatzen zata edo berakin bueltatzen duzu juerria. Eta ez da ezer txarra, de hecho kontrakua, bueltatzen harrira eta, honekin botan eban juerria, ze ondo, baina gero hori zure herrixan itxan duzu eta bueno, atzo ezinen gure kuadrillakin egon. Claro, eta askotan ere zirkulo itxiak kuadrillanak parrandan, esan da, nik ulertzen eta askotan dela autodefentsa baduaten nesken arten, baina ez ematen duda itxia eta entzara sartu barruan ze gu bakarrik gara kuadrilla, egoaz, ez dakitzegundan bakarrik kuadrilla faltza, ezin zara gurekin entorria faltzera, zera kuadrillarena bakarrik. Eso baina zer da hau, Eliza Santua? Ez ki sekta, nire ustez kuadrillak ez, kuadrillismoan nire ustez sekta bada. Bai, bada. Eta ere, elkarte gastronomikoetan, kuadrillan zoaz elkartera bazkaltzera. Hori zagardotegitara. Bizkaia, baina naiz Gipuzkoan elkartera zoaz kuadrillarekin. Karo. Eta ez bali makazu kuadrillarik zer gertatzen da. Ja, sistematikat. Gatzen zea, kanpo gainek jendea esango du gauza bat, eta bataila amorru asko dara, eske ja dana saldua dago, ez bali makazu kuadrillarik, adin batekaz ja ezin dezu, ez orketuko lagunik. Maite, ubikau bizitza. Ez da hola bizitzia, oza. Ez que kriston amorrua ematen duzte holako gauzak, zede. Imaginau zu ezarela eroso zure betiko edo txikitako kuadrillakin edo beste arazo batzuk diela medio, erabakitzen duzula, beste jende batekin irteetzia. Nire ustez eske munduko eskubide guztia daukazu 15ekin, 8ekin edo 35ekin zure kuadrilla bilatzeko eta bestiek bebai dauke presio hori edo kibiako zeben ardura hori zuri eren taldean sartzeko, eske bestela segizak itxarragan. Bai, egia esan, baina nire hor zauten bako izan, baina goza bat, barkatu da zure hartzen badagoela jendekak ez duela inoen enkajatzen guzize oso itxia eta ez dakit, ez? Eta apurat ireki behar dugu, esan ez una kuadrilla ez da txarra, bez, da, punto, da. Bai, ez baina, gero genero asuntoarekin oso jebia da esan dugun bezala. Askotan ere, genero asuntoa eta LGTB asuntoa da, askotan zatik abaitute, mutil gehiek nesken kuadrilla eta nesken nork egon nahi du mutil kuadrilla batean. Serio, galdera serio, nork egon nahi du mutil kuadrilla batean. Bueno, hor nik defenda bingot nire kuadrilla, gero Riders, defenda bingot zaitxuet, ze egitza da, bergaran, nire adinean kuadrilla, ikastolan arabera gainera, ikastola edo eskolan arabera itzen dia kuadrillak, eta gure kuadrillan, neskak gure kuadrilla indogu, Ridersak, eta mutilen taldean, edo mutilen arluan bi taldein zian, eta guk batzukin asko sobeto eramaten ginen, eta azkenean egunero zeren gurekin, orduan ja planak erekin igaztez egitzen, eta ja bihurtu da gero Riders, eta mutilak dira, eta oso ondo eramaten garekin. Horren badago salvazioa. Bai, hauengan bentsat bai. Mutil gehien, guk kuadrillan ditugu bi mutil gehi. Eta aurretik zeuden mutilen kuadrilla batean. Hori, aldatzen duzunean gaina da una declaración de intenciones, ez? Ez zaude guztera mutilen kuadrilla batean, noski, ez zauderako guztera mutilen kuadrilla batean. Normala. Eta aldatu berza, eta ez tu salida de la arma, bai, baina ya es una declaración de intenciones, Eskima, bai. Hombre, edo zaude mutilen kuadrilla batean, ez zauden agustora, edo joan behar nesken kuadrilla batera eta gaina esan gehiago naiz. Eta balin basa,
eta onartu nahi badozu, gaitz erdi, bueno, jendeak evidentemente kritikoa dengo dau eta galdetu dengo dau, baina benetan ez basa, eta ez daukazu gogoa aguantatzeko jende hori, eta nidozu eroso sentidu zure kuaderrian. Eta ja jendea hastia kritikatzen, eske hori geixa da, edo hori emutila gustatzen jako, edo hori X neskekin dagolako. Osea... Oien nik ulertze dosa gauza, eta guanatu beharrezur jogo la galleta, Ez jakin ez zan hori. Bai, ez da espero. Ai, benetan. Baina, adibidez ere askotan geratzen da, eta nik hau flipatu egiten eta asko dela, kuadrilletan, jendea, ez dala bestean laguna. Osa, 20 pertsona dira, eta 20 pertsona jartan denak ez dira, euren artean laguna. Normala da, ez? Osea, claro. 20 pertsona artean nola jausko zaizkit denak ondo. Ez eta gaina, pizkat, esango dugu hau, igual geratzen eskuadria barik hemen. Bueno, ez guen Ez da, kuadriaren oinarri bat da, erdia falta denean hori kritikatzea, ez? Bai. Eta horretan ematen dugu denbora, pila denbora pasatzen dugu elkarrekin, ez? Esan ezakegu, Euskal Herriak kritikatzean oinarritzen dela bere denbora librean? Bai, evidentemente bai, baina, oin hori izan dozula, eta horri jat burura, eski, nire ustez nire kuadria munduko horrena da. Txikitan, txikitan, zuk 12-15 urteekin, jatzuk horretzen, guk itxoen genuen, badibidez jarri, jabetian egun bat, itxeko Charla Ridersak. Ze da hori, batzen ginen danak, jartzen ginen borobilean, eta bakoitzak esaten zegoen zela sentitzen zan, arazoren bat balin bazukan zela zeugan, eta danon artien saiatzen ginen hori kudeatzen. Eta oso fuertia, baina eske benetan itxen genuen. Eta horri esker gure kuadrian, eske arazo pila bat argitzu dira, eta ikusarazi da, esaten, eske, igual gaizki geratzen da, baina, onartzeko, ez daukat dirua honetara juteko edo, ez neiz permitidu zuk bezalako oporrak itxia. Edo, ezin dut aujan, gaizkitzen doztalako, baina ez do nahi etxian esan. Ze, igual ez dakize, hori txorra da, baina, tipo olako gauzak, eta normalizamen ditugu gure artean, eta hori da, osea, superrarro gotekua. Bai, ez da oikoena, ez? Ez da oikoa. Ez da, horregaitxik. Gora harreman osasun, Inoiz da horretatzen. Ez que nire ustez beste espezie bagago. Gora harreman osasuntxuak gora zuen taldea benetan, horako gehiago behar ditugu, Gero denboriakin, bai aldatu diala olako gauzake, eta jasatu zula, konta biharrian hau dana 24 pertsonai, porque 35 gagoin, baina 24 konta biharrian, kontatzen getzu, zure betiko 5 lagunei, zuk esan dozu moduan, normala da, porque afinidade gehiago daukazu, talde handi baten, baina eske superlistia ginen. Baina benetan hori dara etxalotzeko modukoa. Bai, egia da askotan ere, ikusten zula, kuadriatzetan batzutera gauza bat abestarik kontatzen, eta zen zu baina zergatik. Lagun taldea, eta gero ikusten duzu gauza bada laguna, ez bada kuadrilla. Karo. Zuentzako adibidez, zer dira lagunak? Venga, Paula. Bueno, zer da lagun bat? Pertsona bat? Pertsona bat. Ez dakit, ni bakarrik aspartzen daiz, orduan denbora pasatzen dudan jendeakin, da nire lagun. Eta orduan 3 kuadria behar dit. Ai, ama, superdefinizio hona izan da, Superdefinizio hona. Denbora pasatzeko behar dezun jendea. Bai, zekaina bat ez dut ni bakarrik hartuko, ez? Bueno, segaitxik ez hori be. Ai, ez, asko aspartzen ez nire horrekin. Ai, nire bai, arazo bat da, arazo bat da, baina ados nago, nire aspertzen naiz ni bakarrik ez bai. Ratu bat bai. Hombre, claro, ez agoan beharri 3 egun zu bakarrik gainatzen. Egun kaina hartzen jarraian. Ai, niretako lagun bat, berez, edo teorian esaten dana, biosunian pertsona bat hor dagona. Gero igual, zukarte otazu lagun bezala eta berak zuez, hor datu zara zuak. Ez, baina nire bizitzan orokorrian oso zati garrantzitsu bat. Eta ez bakarrik kuadrilla, orokorrian lagunak. Hortikan kanpo lagun gehiago eduki aldira, Eta izan behar dira. Adi Euskal Herria, izan behar dira. Hori da, hori da. Baina eta zuretako zedia lagunak. Etakit, da, esango nuke dala ere baita ere, eske definizio zen eman dezu, pertsonak, erabakitzen duzuna zuk, erabakitzen duzu, ez zago derrigortuta, bereikin denbora igarotzea eta bereikin harreman bat sortzea. Eta sortzea elako intimidade bat, baina hor oso gantzua, ez da zure autua dela hori egitea. Claro. Ez da naturalki etortzen. Bestela ere bai. Hombre, zaintza lanak, baina bizitzako edozein arlotan, mesedez. Hoi da, imarea zaintza lanak. Bai, eta adibidez,
nola iten ez dute lagun bat kanpotik, osea, kuadrian zaudete eta lagun bat karriko zute kuadriara, hortikan kanpo, edo... Txela? Gaitza zadu naiz. Kuadrian zaudetenean, lagunak hartzen kuadriatik kanpo direnak ere, ezta? Bai, klaro, bai. Zela itxen duzun? Zaila da, suposatzen da, edo kuadrian zaretenean, pertsona hori nola zure laguna bakarrik dan, edo normalian zure laguna dan, zure ardurapian edo dago, más o menos, eta orduan saiatu behar, zure kuadriakoak eroso sentitzen, baina pertsona hori bebai, baina gero, eren artean lagunak itxen dianean, zuretako da beste arnazgune bat, ze lagunak dira, eta gero oso gaixa da. Hasieran kosta bitxen da, eta igual, ez da beti ondo irtetzen, baina... Ez que ezin da beti dena ondo irten bizitza ondo. Bai, nik, ez da dut lehen hibridak egiten ditut, eta denbora guztien, ez da inerreza, dia, bi kuadrilla, bakoitza bere mobiekin, bere oiturekin, eta batzen dituzunean, ostra, eta denbora guztian egotea, kuadrilla honetan hemen horrela egiten dugu, baina bestean beste modu batera, eta ia nola, ez da zaila, ez da erreza. Eta horrein ningu galdera polemiko bat, ez da polemiko, entzako ez da, baina jasko entzako bada. Nola egin daitezke lagunak zure ideologia desberdineko jendearekin? Nik ezagutu kuadrilla asko daude jendea da ideologia bateko eta beste bateko oso desberdina, ezker eskuin espektroan barne hori egin daiteke, eraman daiteke, nola eramaten da? Ez dakit, kuadrilla oso handiak dira, ez? Eta azkenan... Bueno, depende ze kuadrilla. Claro. Gure kasuan mentzatu, bai. Bai, eta kuadrillak ez du esan nahi zuen laguna denik, ez? Osea, lehen nahi komentatu duguna, kuadrillaren barruan dituzu pare bat lagun, 3, 4, ez dakit baina. Ez dira guztiak zuen lagunak, orduan, denbora pasatzeko eta kainak hartzeko, alegin alda, ez? Hombre, nik uste dut posible badala, zaila, bai. Bai, nire zaitu gertatzen, esan behar dut, baina uste dut zaila erreza. Neri ez da, baina ezagutzen dut kasuak, eta gestionatzeko da oso zaila, azkenean politika, militantzia eta antolatzia oroar zure bizitzan oso parte handi bat danean, eta bebaini dozunean zure kuadrillakin egon, arazo bat da, zesan viajatzu zure ideologia desberdina daukan bati, etorreko zeitzaldi hontara? Esango etzu ez, eta zuk berdinen gozu alderantz. Eta zilegi da, bakoitzak bere iritzia dauka. Baina nire ustez hortik aparte alzat izan lagunak, eta argudiatu eta argudiatzen, bakoitzak beria eta oroar dana aberatxo gaitzen da. Baina nik dut bagoela limite batzuk ez. Claro, hombre. Nik dut egona ez argudiatzen Espainia razionalista batekin. Ez, claro, ez. Osea, nien eiz jarri estremoretan. Ez, nik hori gazetu da. Baina adibidez egia da, momentu zen egin beharko dezuaken small talk deitzen dana, eta segura liona egiten duen, eta gino ditu segura lio oso ona. Elgan ascensoreko elkarrizketak. Hori da. Ez, gero, deno azkago iritzi ezberdinak, hori hola da, baina egia da askotan jendeak, joni esan, oso zaila ez zait, emate harreman pertsonal bat nire gandik oso iritzi o ideologia desberdina okan norbaitekin, ja ez esatzen txikezia baizik eta ja benetan, ez nitzako espainola baldin bazara eta barkatu baina. Osea, baina ez primerroa, bale? Ezin da. Espainolfobia daukagu. Bueno, ez dakitzuek benik bai. Bai. Vale, konfirmamos hori. Baina, nik hor badagoela betire hori, aina feminismotik ez gana pertsonala politikoa da, eta nik horrekin ere badagoela lanketa bat lagunekin, ere hor gizon lagunekin asko atera, lagunak mutilak direnean dauden harremanak eta guzti. Eta aparte, estoy en jazizen behan iban. Bueno, naturalaka, jazta, akordau naiz. Esan dozuna, asko aldatera, beste pertsoni gai prest badago emateko eta aldatzeko eta ikasteko. Desikasi eta gero ikasteko. Hori da, entzuteko. Claro, askotan, simplemente igual, ez dakit zuri, baina niri bentsat igual esan, regliakin nago eta fatal nago. Eta, bai. Bai, ez dut kontatzen hori esateko. Zuri jantzu pasau 3 kuadrilletan. Bueno, ez dakit gizonezkoik dagoen. Dia ez mistoak gehen bat. Dauka kuadrilla bakarra mistoa eta ez que dia potzolo bat. Ke suerte, orduan. Nik esan behar daukat ez daukadala ia lagun gizoneterorik, oso gutxi hauzkat, pare bat, lagun guztiak dira... Marilien trae bat en toda regla. Eta guen, eski nik gizoneteroekin harremantzen ez dakit. Normala. Bai.
Bueno, eta... Gero beti dago kontzeptu hori lagun minaren, azurentzako zera lagun mina, lagun oso gertuko bat, baukazue lagun minik, baukazue lagun minak. Nik bi ditut, zen hor dut. Gasteizen bizi izan ginen pisu batean, ikasten genuenako Gasteizen, eta hori, pisu baten zikinkerian oso politak gertatzen dira, eta nire bilagunak Gorka eta Ainoa. Love, hori da. Nik ez. A ber, badago jendia ez dana barkatu gero Raiders porque supergaixo no había dado. Nere kuadriatikat asko maitxe ditutenak eta igual pasatu dutela denbora gehiago berekin eta nere kuadriakoak dareian askatuta, baina esan biot nere umetsua diela eta nik asko maitxe jet. Ordua, pues igual horrek. Zu etxiotxoak bezala. Bai, literal gainera bisak biltzea Twitterren. Txiolari... Novelak ondio. Hora, irutasun santu txiolariena. Izan zu bidirela? Ez, bi. Horon, eta zu? Tani. Horon, irutasun santua? Claro, bai. Bale. Ba, bueno, nik uste repaso ederraman degula kuadrillari laguneiz. Azken mezuren bat biari nahi duzu Euskal Herriari, libre zareten, ez hona esan. Nik errepikatzen dut, kuadrilla ez da etxarra, kuadrillismoa bai, eta hori aportu bia da, eta harremandu nahi dozuenak, nahi dozuenian eta nahi dozuen moduan. Baina beti elkar zainduz. Hori da, azkenan gaudenez estrukturak apurtu eta kuadrillismoa estruktura bat da, beraz, pum. Daun ba. Nik esan behar dut, kuadriatik kanpo, zenbat eta lagun gehiago izan, larun bat gutxiago geratuko zara bakarrik. Total! Ikasi barra lagunak egiten. Imardia tailerrak eman, nola egin lagurrak. Ostras, ze tailer saia, Nork eman goruk ezakit. Ba, bueno, nire Berritxe eta mezu onak, porrotxek. oik fijo. Ba, nik uste dut oso mezu onak diela, nire ados nago, kuadrillak oso politak dira. Ondo harrematzen baldin bazarete, kuadrilla toksikoak mesedez errepasatu. Hitz egin, harremandu, komunikatu, beti jende guztiakin bezala. Eta kuadrillismoa apurtu ezagun, ja. Bueno, eskerrik asko guapisimak. Zuei. Bueno, izan da placer bat. Agur! Aio!